aurrelkartu gara hemen Zirika herri egunean aurkezpen bat egiteko geneukalako, eta hori bizitza gure neurrira ba, tresna berria aurkeztu nahi genuen. Eta hau bada gazte aldarri sorta bat, prekaritatearen aurkako gazte aldarri sorta, eta nahi genuena zen beste urrats bat ikasturtean zehar garatzen joan geran prekaritatearen aurkako borrokan. Egia ikasturtea hasi genuela pixka bat definitu nahian edo zer zen gazte prekarietatea, oraina borrokatzeko koordenadak tresnarekin, eta horre egin genuena hori zen gazte prekarietateari argazki orokor bat atera eta marko diskurtsio batean kokatu. Eta hori junda pixka bat garatzen eta ikusten genuen hori konkretura ekartzeko beharra, eta horregatik sortu dugu tresna hau. Guk azken finean proposamenan aipatzen den bezala bizitza erdigunean jarriko duen eredu politiko, sozial eta ekonomiko bat ere alde egiten dugu, baina ulertzen dugu norabide horretan momentu honetan eta oraina borrokatzeko koordenadetan esaten genuen bezala bizitzako esparru guztietan bizi dugun prekaritate egoeraren kontra borrokatzea ezinbestekoa da. Etxe bizitzaren eremuan edo enpleguaren eremuan ere neurri ezberdinak daude kokatuta, parte hartze eredu aktibo eta iraunkor baten aldeko apostuan, eta bueno, ba, guzti hauek ulertzen dugu modu kolektibo eta konpartitu batean aurrera atera behar ditugula, eta aurrera begira ere herri sektore eta gaztera gile ezberdinekin konpartitzeko apostua egiten du. Norabide horretan kokatzen dugu ekainaren 13, 14 eta 15 burutuko dugun bizitza biziarazi ekimena. Lehenengo gunetan eskualde eta herrietan problematika lokalak erdigunean jarrita, eta gero ekainaren 15ean Gasteizen deialdi bateratua egiten, eta bueno, proposamen hau eta beste hainbat aldarrikapen ere erdigunean jartzeko asmoarekin eta ambizioarekin.